Kaixo lagunok, gaurkoan erreakzio kimikoen abiadurari buruz hitz egingo dugu. Zer da? Erreakzio kimiko baten abiadura esaten zaio erreakzio produktu bihurtzeko duten azkartasunari. Batzuetan komeni da erreakzio baten abiadura aldatzea. Abiadura hori aldatzeko hauetako faktore bat behar bezala aldatzea lortu behar dugu. Temperatura. Temperatura igotzean erreaktiboen energia handitu egiten da eta erreakzioaren aktibazio energia murriztu. Ondorioz, partikulek talka egiten dutenean atomoen arteko loturak hausteko probabilitate handiagoa dago. Erreakzio baten abiadura handitu egiten da temperatura igotzean eta murriztu egiten da temperatura jaistean. Kontzentrazioa. Erreaktiboak zenbat eta kontzentratuago egon, orduan eta aukera gehiago daude haien molekulek talka egiteko. Horren ondorioz, xaboia zuzenean orban zailetan aplikatzen dugu. Erreakzio baten abiadura. Handitu egiten da erreaktiboen kontzentrazioa handitzean. Murriztu egiten da erreaktiboen kontzentrazioa txikitzean. Ukipen azalera. Zenbat eta partikula txikiagoak izan orduan eta aukera gehiago dago erreaktiboen partikulek elkarrik eragiteko. Beraz, zenbat eta handiago izan haragizatia orduan eta denbora gehiago behar da prestatzeko. Erreakzio baten abiadura. Handitu egiten da partikulen tamaina txikitzea eta murriztu egiten da partikulen tamaina handitzea. Katalizatzaileak. Erreaktiboen molekulen arteko kontaktua errazten duten eta aktibazio energia murrizten duten substantziak dira. Katalizatzaileek ez dute erreakzio garbirik izaten. Prozesuaren amaieran hasieran bezala geratzen dira. Horrexegatik, katalizatzaile kantitate txiki bat nahikoa da erreakzioaren abiadura aldatzeko. Katalizatzaileen adibideak entzimak dira. Katalizatzaile espezifiko bat izateak erreakzio baten abiadura handitzen du. Adibidez, zauria garbitzean odoleko entzima batek, hau da katalasak, prozesua askoz azkarragoa izatea eragiten du, eta burbuilak ikusten dira. Interesgarria, ez da? Horrelako bideo gehiago ikusi nahi badituzue, Harpidetu gure kanalera. Eta ez ahaztu bihotzak ematea. Agur!